Arratsaldeon, ongi etorri festa etxetikeko azkenengo saiora, aste hontako azkenengo saiora, eta gaur energia berriztagarriei buruz hitz egingo dugu, Goienerreko taldiakin, eta horretako hemen dazkau gurekin Leire eta Aider. Zuen aukerak, bizka kontatzeko zer dan Goiener oain bestiei. Aupa, taldeon. Bueno, ni Eider naz, eta, pixkate kokatzeko Goiener zer dan, engo duguna da lehengo, introdukzio txiki bat. Eta, ez dakitzuen ontzat, Goiener da ehuneko berriztagarria merkaturatu eta sortzen dauen irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat, 2012 urtean sortu zana, hainbat bolondresen eskutik, eta hasierako helburua energia sortzea basan be, zailtasun legalengatik energia merkaturatzen hasi zen kooperatiba 2012 urtean. Orduan, hasieratik jarraitu dauen helburu printzipaletako bat, subiranotasun energetikoa da, hori herritarrek berreskuratzea. Ez azken finean, Goienerren ulertzen dugu energia oinarrizko ondasun bat dela, ura edo elikagaiak bezain beste, eta Goienerren helburua da herritarrak ondasun horren jabetza edo kontrola berreskuratzea, ez? Azken finean, ulertzea zein den energiaren dakan garrantzia eta kontsumo bat arduratsua egin energia horrekiko, ez? Horretarako, merkatu elektrikoan Aiderrek esan duen bezala, ez? Liberatuta dauden esparruetan lan egiten dugu, merkaturatzen energiak 2012tik eta gero ja sorkuntzan 2018tik, baina beti ere gure azken helburua, ez? Edo Goiener sortu zen gure bazkideek behar duten energia guztioi sortzeko gai izatea, ez? Hau da, gure bazkideen behar energetiko horiek asetzea. Energia berriztagarrien bidez eta kontsumo ahalik eta razionalenak eginez, ez? Oraintxe bertan gea 2000 bazkide inguru, ez gara iritsi, baina hortxe gabiltza. Orduan, erronka handia dakau oraindik sorkuntzan, baina hori da, ez? Goienerren azken helburua. Bale, oso interesgarria hitz egin dezue energia burujabetzai buruz. Igual elikadura, gehiago ulertzea edo azken aldin krisiagatik asko hitz egitea horretaz, zer nahi dezue esan horrekin energia burujabetzai buruz edo subiranotasunai buruz? Zer da edo nola ulertzen dezue Goienerren? Bale. Aipatu dozu moduan, elikadurakin askotan erabiltzen dugun kilometro zero kontzeptu horrekin, energiakin pixkat kontzeptua izango litzake berdina. Energia gero eta lokal hau sortzen badugu, azkenen transportian galtzen dugun energia gutxi hau da, ez? Orduan, sortu behar dugun energia da kontsumitu azkenen eskariak dauken tamaina berdina, ez? Ez da hanbeste soberakin edo pixkate transporten hanbeste energia galtzen. Eta horrek ekartzen dugu energian sorkuntza askoz deszentralizatuagoa izatea, gure kasuan Goienerrek Euskal Herrian, EAE eta Nafarroan sortzen dago energia teknologia berriztagarrietatik, eta gure helburua da energia hori Euskal Herrira hornitzea, ez? Horrela, esaten duguna, ahalik eta energia gutxien galtzea transporte edo banaketa sisteman. Bale, oso ondo. Eta pixkat hori jasotzen, burujabetzako kontzeptu hori oaintxe asko entzuten da, baitare, pobrezia energetikoa buruz. Zen nola ikusten dezue hori Goienerren barruan, nola ikusten dezu Euskal Herri mailan, igual ez dut azaldu, baina hemen Leire dakau Nafarroatik, eta Eider dago gehiago Gasteizen, baina Euskadi ingurun. Orduan nola ikusten dezu bilekutan pobrezia energetikoan asunto? Igual kontzeptua saltzeko, pobrezia energetikoak esan gure da, etxe edo familia baten, oinarrizko beharrak asetzeko, energia zerbitzuei aurre egiteko gai ez izatea, ez? Orduan, pobrezia energetikoa beti existitudan zerbait izan da, eta azken urteetan datuak gora egiten daue.
Euskal Herri mailan eta estatuan baita. Da gero, gaur egun gaineen daukogun COVID-aren krisi honek larritu indau azkenean pobrezia energetikoaren datuak edo pixkate familiak bizitzen dabitzen egoera, azkenean familietako errenta murriztu indiez, etxe askotan diru sarrerak guztiz edo partzialki gelditu indiez, eta etxeetako energia kontsumoa handitu inda, ez? Orduan, horren eraginez eta orokorrian faktore komun batzuk ematen diez pobrezia energetikoak sufritzeko. Izaten diezela, sarrera txiki edo ez nahikuak, da gero, etxe bizitzetako ekipamendu eraginkortasunak nahiko eskaxak izaten diezela, ez? Da gero, energiaren presio altuak. Orduan, aipatu duten hainbat faktore honek kontuan hartuta, Goienerreko misioa bada energia eredu justuago bat eraikitzea, ez? Eta honen helburuetako bada pobrezia energetikoa pairatzen dauen gizarteak edo familixei premiazko erantzun bat emutia. Da horretarako, hainbat ekintza eta proiektu burutzen ditugu. Goienerren badau Bolondresen eskutik pobrezia energetikoa izeneko lantalde bat, eta orain dela urte batzuk sortu zauen gaur egun Goiener Soziala programa dan proiektua. Orduan, Euskal Herriko leku desberdinetan, behardun kolektiboekin faktura tailerrak burutzen ditugu, azkenean faktura elektrikoak ondo interpretatzeko, ze askotan gertatzen da beste gauza bat izaten da, pertsonako familiak hori ez, faktura elektrikoak daukien konplejutasunagatik zailtasunak ukitzen ditugula interpretatzeko bertan dauzen kontzeptuak eta guk kontratauta ditugun tarifak eta potentziak. Orduan, tailer honen bitartez laguntzen duguna da kontzeptuak azaltzen, beharrezkoak ez diezen zerbitzuak identifikatzen, potentziak eta tarifak zer dauen eta euren beharretara egokitzen, eta gero beti kontuan eukita behardun kolektiboekin lanian gauzela, bono sozialaren kudeaketan orientazioa ematen dugu bai. Eta gero ulertzen dugu hori ez dela nahikoa, pobrezia energetikoa gutxitzeko edo pobrezia energetikoakin bukatzeko, ez? Baina bentsatu ulertzen dugu pauso honekin kontratatutako kontratuak behintzat justuak bilakatzen diezela. Da gero bestalde, pobrezia energetikoa sufritzen dabezen familia eta pertsonekin lan egiten dabezen eragileekin bai, zuzeneko lan egiten dugu, Goiener Soziala programaren bitxartez. Eta, aipatu dute moduan honekin formakuntza desberdinak ematen ditugu, baina Goienerrek bai tarifa sozial bat eskaintzen dau, kooperatiba ez da ezin jau legalki bonus soziala eman, eta orduan, presio murriztua dauken tarifa bat eskaintzen dugu programa horren bitartez. Abitu. Eta formakuntza pilo bat komentatu dituzu, nik aukera izan dut baten batea juteko, oso interesgarri iruditzen zait bereziki dakazuena, hori faktura elektriko bat benetan ulertzeko, tailer hori dakazuen hori askotan ordaitzen dugu eta ez dako bideik zeigan ordaintzen. Oaintxe zerbait martxan badakazue COVID-an krisia dela eta olako formakuntzan bat online edo zerbait badakazue oaintxe martxan jendeak parte hartu ahal izateko? Egia da, 2 hilabete honetan ez dugula onlineko zerbitzu edo, ez da tokau edo ez jaku eragile batekin bez elkarlanik suertatu, baina, nik uste dut gai izango gineakela, oinarte presentzialkin dugun lan hau, online bidezko formatu honetan bebai eskaintzeko. Baina, momentuz, hori ez da hartu dugun igual neurrietako bat. Igual prioridadia beste leku baten egon diez. Eta, komentatzen ari zela zein izan dia prioridade horiek, azken 2 hilabete hauetan. Goienerre nun zentratu da espezialki? Egia da 2 hilabete hauetan gauza asko gertatu direla, batez ere alarma egoera, ezarri zenetik. Eta energiaren inguruan, eta lege berriak atea dira, dekretuak onartu dira, eta, Goienerren aldetik ere tokatu zaigu lan asko, kudeak eta lan handia, adibidez, argindarraren banatzari handiak, 5 handienek, bere momentuan, justo krisiaren hasieran,
ikusi zutenean enpresak eta negozio txikiak euren lana etetzen ari ziala, murrizten edo pixkat aldatzen ari zela, erabaki zuten potentzia jaitsierak ez altziala egin, edozein momentutan, eta ez zituztela kobratuko, ez? Goien aldetik tokatu zaizkigu kudeak eta guzti horiek egitea gure bazkideekin, ez? Enpresa txikiekin, baita autonomoekin, eta kudeaketa eta aholkularitza lan hortan egon dugu denbora asko, ez? Gero martxoaren amaieran, errege dekretu bat ere onartu egin zen, eta honek ere, batez ere autonomo eta enpresa txikientzat, kontratuak malguagoak egiteko aukera eskaintzen zuen, ohiko etxe bizitzetan hornidura ezin zen eten, erabaki egin zen. Orduan, Goienerretik baitokatu zaigu neurri horiek hartzea, ez? Eta, gehien bat, hasieratik bazkideekin harreman estuan, egon behar izan gara, informazio guztia helarazi, legalki egon dien aldaketa guztiak behaiekin hitz egin, esan dudana, kontratu eta tramite guztietan aholkularitza lan handia, ez? Batez ere, presioa edo betu aldenean, ez? Edo, incluso ordainketak atzeratu, hornidura eten. Gero, bestetik ere, Goienerretik planteatu genuna hasieratik gure bazkidei izan zen, fakturako ordaintzeko arazorik izan ez gero, jarri gurekin harremanetan, ikusiko dugu zein dan kasua eta bilatuko dugu irtenbide bat, ez? Eta alarma egoera zer zenetik, fakturak ordaintzeko zatikako aukera eman dugu eta baita ere fakturak atzeratzeko, ez? Aukera eman diegu gure bazkidei eta, esan bezala ere, legedia guztia ondo azaldu, beraiei zer dagoen, zer gertatzen ari den, eta, langileen kasuan ere, ikusiko duzu Eider eta bi hau bakoitza bere etxetik, ez, kontziliazioa asko hartu da kontutan, 13 ja danok etxera joan ginen, baina, gero etxean bakoitzak bere egoera daka, bere familia, bere gauzak, eta kontuan hartu dira lan ordutegi aldaketak, edo lanaldiak ere beharrezkoa izan bada murriztea, kontziliazioa bermatzeko, hori ere kontuan izan da. Orduan, beti egon gara pixka bat bazkideengan pentsatzen, ez? Gu ere bazkide garen heinean, ez da langileak izan, pixka bazkideen ongizatean pentsatzen, eta pixkanaka behar zian neurriak hartzen eta aurrera egiten. Krisi honetan, bereziki nabaritu da, ze modelo ekonomiko eta ze modelo enpresa dazkagun kontziliazio hori emateko, eta, komentatzen nahi zina, langilek bazkide zeatela, ze azkenen kooperatiba bat da Goiener. Hori da. Hori nola nabaritzen dezue, Goiener kooperatiba sozial bat izatean modelo horrek, nola lagundu dizue, krisi honei pixkat aurre egiten edo? Pixkat gutxi gora bera, hori esan dudan, azkenean Goiener kooperatiba bat den aldetik, igual bestelako enpresak, baino erresilentzia gehiago dakagu, ez? Gu hasieratik ez gea irabazietan, zenbakietan pentsatzen egon, baizik eta gure bazkideek zer beharko duten, zein da beraien beharra eta beraien onura, ez? Azkenean dalako kooperatiba guztiaren onura. Orduan, gure helburua izan da, guazen guztiok krisi hau gainditzera, ez? Guazen elkarrekin eta elkarrekin lan eginez, eta batez ere inorratzean ez geratuz, ez? Eta benetan atzean geratzen ari den hori, guazen aldian errestasunak jarri, atzean ez geratzeko, ez? Orduan, nik uste, azkenean horrelako krisiak gainditzeko, eta nahi badegu beste eredu bat sortu, ez? Horrelako balore edo balore kooperatiboak askoz ez gehiago laguntzen dutena, ez? Azkenean elkartasuna dagoelako guztion artean, guztion ongizatean pentsatzen zaudelako, parte hartzen dezulako guztion artean, ez? Bestelako balore batzu jartzen dira mahai gainean eta ez bakarrik zenbakiak. Ze ondo. Erabat ados, justu hori, azken egunetan uki ditugun entitateak ere bia kooperatibak eta iritzi iguala zekaten, eta gero eta gehiago ikusten da, kontziliazio hori emateko, eta baitare zerbitzuk eta emateko garaian, ze garrantzi dakan, filosofia hori ukitziak. Pixkat salto bat egiten, krisia, pixkat alde batea guzten, Goienerren leheno komentatu dezu, 2018-tikan,
proiektu berri badakazue edo linea estrategiko berri badakazue, no? Hain arte banaketan zentratua zinazten, hau da, Goienerreko bazkideak algenuen euki energia berriztagarria ehunekoa, baina ez zenuten zuek sortzen, esango dugu, no? 2018tik nola aldatu da hori, edo zertan zabitzate, zer da sorkuntza proiektu hori? Bai, bueno, esan desun bezala, 2018an sorkuntzako proiektuak jaiotzen dira, nahiz eta lehenago egiteko gogoa bat zegoen ere, bueno, 2018an jaiotzen dira, eta azkenen sorkuntza proiektua da energia berriztagarriak gu gehu sortzeko, aurrera eramaten ditugun proiektu ezberdinak. Hau da, gure helburua da, gure energia berriztagarri propioa sortzea, orduan sorkuntzako proiektuak bilatzen dute hori, energia berriztagarria sortzea. Orduan, 2018an lehenengo proiektuak atea ziren, izan zala, Pagoiagako zentral elektriko txiki bat, erosi egintzan Hernanin, eta INR-ko proiektu fotovoltaiko batzuk, INR da iparraldeko kooperatiba bat, orduan euren proiektu fotovoltaikoak finantzatzen lagundu genien. Ireki genuen ekarpenak egiteko leiho bat, bazkideak euren dirua jarri altzuten, eta horrekin horrela atea ziren lehenengo proiektu hauek. Eta adibidez, Pagoiagaia martxan dagoen zerbait da berrikuntza prozesu bat egon da ere zentralean, gauzako betu dira, eta orain ja sortzen dago energia, ez? Horren ostean, Oñatiko urjauzietan 10% parte hartzea hartu genuen. Momentu hortan, Oñatiko urjauziak erabakizun kapitala pixkatan handitza, eta 10% hori hartu genuen. Eta aurten izan dira sorkuntzako azkeneko proiektuak, martxoan, ireki genuen azkeneko ekarpenak egiteko leihoa, eta Euskal Herriko bost ikastoletan instalazio fotovoltaikoak finantzatu ditugu. Ikastola hauek dira bost ikastola, daude 4 herrialdetan, Nafarroan 2 ikastola daude, Etxarri Aranazen eta bestea Fonteiasen, Tutera ondoan, gero beste bat Gasteizen, beste bat Bermeon eta beste bat Tolosan. Eta, azkenan egin duguna izan da ikastolen estalpeetaz baliatu, bertan plaka fotovoltaikoa jarri, eta sortzen den energia ikastolak autokontsumitzeaz gain, Goienarreko masa sozialari bideratzen zaio soberakin hori, ez? Orduan, aprobetxatuz ikastolak estalpe handiak dituztela, aprobetxatu dugu estalpeen zabalera guztia, jose ditugu plakaz alden enean, noski, eta bideragarri alden enean, jose ditugu estalpeak plakaz, eta orduan lortu duguna da ikastolak aurreztea, autokontsumituz, eta soberakin handiagoa egotea, energia gehiago sobran egotea, gero gure Goienarreko bazkidei bideratzeko. Eta, egia da proiektuak martxoaren 10ean, ateaz ireki genula ekarpenak egiteko lehioa. Oso data txarra, porque gero ja 13an mundua gelditu egin zen, baina, hala ere oso pozik gaude. Oso erantzun ona, jaso genuen gure bazkidetatik, eta hilabete batean baino gutxiago finantziazio guztia lortu genuen. Orduan, ja bertzen nuen finantziazio guztia lortuta da, orduan. Bai, izan zen, hilabete batean baino gutxiago lortu genuen finantziazioa, zidan 400.000 euro, eta oso pozik. Baina, alde txarra edo ukizuna, gehatu ginen, ez hitzaldiak ezin izan ditugu egin, ez ikastoletan ez gure bazkidentzat, eta hor gehatu zaigu pixkat, proiektua ere, adibidez, ikastoletan azaltzeko, gurasoei batez ere, azaltzeko gogoa, ez azkenean. Ez da bakarrik plakak jarriko ditugula, baizik eta plakak aitzaki ere, gero proiektu pedagogiko bat, landuko dugu ikastoletan ikasleekin, pixkat energiaren alorreko kontzeptu batzuk beraiek ere ezagutzeko, ulertzeko, momentuan erabiltzen ari diren energia sortzen ari diala, ez? Teiatuan, eta, pixkarot hori dana ere ikasleekin lantzeko, eta oso polita esan ere, hori gurasoekin partekatzea, eta gure bazkidei ere kontatzea, eta ezin izan dugu egin. Baina, hor dago iraia, batek daki igual iraian berriz eskoletara bueltatzen direnean, aber aukera dugun proiektua azaltzeko, eta, batek daki beste momentu batean beste ikastola batzutan errepikatuko dugun proiektu hauek, edo ez,
Jose, ze interesgarria, banekin lau eskolan proiektua, ez nekin azan, gero hori arlo pedagogikora eraman bertzen dutela, no? Irutzen zait oso interesgarria buru jabetzai buruz hitz egiten, no? Nola txikitatik erakusten, bueno, edo laguntzen dezuen erakusten, umei, energia nola sortzen dan, eta nola, beraien gainen aidan sortzen, eta bueno, horrek, no? Ze konsekuentzi dazkan, bertan eitiak, edo, no? Beste nunbaiten kontratatziak, edo, ez dakit, nola dia, erregaietatik eta lortzia baino. Hoi da, bai. Etorkizunea behira, proiektun bat badakazueia buruan, martxan, edo beste zerbait, nahet esan, proiektu hau haintxe hasi berri dezuela, baina beste zerbait badakazue martxan kontatu alizateko, bazkide grebai parte hartu alizateko? Ez, oraintxe bertan esango nuke justo ja izten dagoela, oaindik adibidez instalazioak ezin izan dira egin, claro, justo ideia zan oain aste santuan egin izatea, baina bueno, justo alarma egoeran sartu gainean eta ez dira egin eta printzipioz udara partean egingo dira ja hurrengo urtera begira, ez, egoteko. Baina oraindik pixka bat proiektu potolo hauez izan dira lan asko eraman duten proiektuak, azkenean dia 5 ikastola ez dakatela harremanik beraien artean, egin behar dira gauza asko, eta orduan oraindik hori izten gabiltza. Eta hori izterakoan ikusikoa beste ikastoletan egin daiteken, edo ez. Igual proba pilotoa probatu behar da ondo funtzionatzen dula, no? Urrengo eta salto egiteko, bale. Baina interesgarria, no? Interesalakaten eskolak atento egotia hau gertatzen nahi dela, eta jakiteko, igual, oantxe bertan ez, igual urte beten edo, igual aukera egon daitekela, ezta? Bai, bekaba daude ja batzuk, bai. Eta, orduan, Goienerren bazkide izateko, nola zein behar da edo alde nahi dut esan, alde batetik, no? Banak eta etxian nahi baldin baezu euki energia, nola egiten duzu, eta gero beste alde batetik baino, hain izpentsatzen adibidez, baserri batek, dazkala plaka fotovoltaikok, eta esaten dula panik hau nahiko nuke, no? Goienerrekin edo pentsatzen nahi da jartzia. Olako zerbitzuk badazkazue? Bai. Bueno, Nafarkopetik, Goiener taldearen barruan, igual kokatzeko, igual ez dakixen jendiak, hiru erakunde ez, osatuta dut taldia. Eta guztia Goiener taldea osatzen dugu. Alde batetik merkaturatzaile izango litzakena, gure etxe bizitzetan energia berriztagarria jasotzen duguna, ez? Azkenen hortik guri faktura bialtzen duzkuenak, guk erabiltzen dugun energiana. Gero beste bat izango litzake Nafarkop, eta hori da pixkat leirek azaldu hauen atala, bertatik bideratzen diez sorkuntzako proiektuak, eta autokontzumoko proiektuak baita. Zerbitzu hori 2019 bukaeran martxan jarri zen zerbitzu bat izan zen, eta orduan, Nafarkopeko bazkide izateko Goienerreko bazkide izan behar da lehenengo. Horren hori izan, bitako bazkide izan daia, ekarpenak inaldiez leirek aipatutako ekarpen lehioetara, sorkuntzako proiektu kolektiboetara, edo autokontzumoko ikerketa bat iteko aukera ematen dau bazkidetzak. Doainik egiten dugu ikerketa hori, eta bertan pixkat zure interesen arabera eta zure superfizia kontuan hartuta, ikerketa horrekin ikusten da, zer nolako dimentsionamentuko plakak edo pixkat zenbakiak ateratzen diez, ez? Hurrengo pauso bat emateko. Eta gero igual komentatu dozunakin bai, gaur egun plakak martxan dituzten baserri edo berdin da, komunidadeetako soberakinak konpentsatzen ditugu ja merkaturatzailetik, hori zerbitzu hori martxan dau, eta hori xen. Ez da gutxi. Bai. Orduan, lehenengo pausua, etxe arrunt baten jarri alizateko, egin bertzea bazkide, eta bazkide egiteko gauza oso simplea da, ez da? Berez,
Ez dauko zer ikusirik, plakak jartzea gure baduzu, Goienerrek eskaintzen dutuna da viabilidade ikerketa bat. Ez? Normalian beti iten da, azkenean zure etxe bizitzako orientazioa eta hainbat gauzatxo kontuan eukitak, zenbakiak ataratzen diez, azkenean amortizazioa begira edo merezi dutzun pixkat dimentsionamendua eta hainbat gauzatxo kontuan hartu behar diezenak. Goienerrek eskaintzen dauena da, Nafarkopeko bazkide izan da, ikerketa hori doainik. Baina, ikerketa hori bestelako enpreseketa, gaur egun merkatuan bestelako zerbitzure ematen da. Ez da guk eskaintzen dugun zerbait bakarrik. Eta gero, pixkate, igual, merkaturatzaileko bazkide iteko hori da, gure etxe bizitzetan energia berriztagarria jasotzeko, prozesu oso erresa da. Lehen aipatu dugu moduan, Goiener kooperatiba izanik, lehenengo kooperatibako bazkide egin behar zara. Horretarako egin behar dozu 100 euroko ekarpen bat. Eta, hau itzen dozula, kontratua pasa edo honen alta kudeatu daitxeke. Aldain, modu presentzialean, gaur egun Goienerrek ofizinak ditu Euskal Herriko hiriburuetan eta ordizin, eta hori modu presentzialean egiteko aukera dau, gero telefonoz edo web orrialde bitartez bebai. Eta, gero bestelako tarifen informazioa, hori dana, goiener.eus web orrialdean aurkitzu daiteke, eta, gure harretako lankideek egiten daue prozesu guztia, norberak ez dauko zertan gaur eguneko merkaturatzailera joan eta aipatu edo kudeatu behar aldaketa hau, aldaketa zuzenean egiten da Goienerretik, kontuan uki behar da bebai, argia ez dala momentu baten bez mozten, eta 2-3 egun bitartean aldaketa egin ja dauela. Horda, pixkatu horreten dela ajuste bat, aurreko merkaturatzaileakin kontsumidetu duzun egunak ordaintzen duzu modu horretan, eta Goienerreko faktura jasoko duzu zure etxian. Eta, ez da bat esaia Goienerrea pasatzia, ze askotan, pentsatzen duzu oain, hartu beharko ditut, ez dakitzen bat urtetako fakturak, eta ze aldatu beharko dut, beste makina hori kontadorea da, energian eta olakoik ez da egin berrik, ez da? Ez da, faktura batekin eta kontu korrondeakin askita soberan, eta, gain arte bulegoak itxita gondia, 2 hilabete hauetan, martxoak 13 azkeneko eguna, egontzian irekita, eta 2 hilabete hauetan telefonoz eta maiez kudeatu ditugu kontratu eta bazkidetza guztiak, eta ez da inongo arazoik egon. Oain urrengo astean bulegoak irekitze ditugu berriz, baina hitzordua eskatu behar da. Hasiera batean, desinfektatzeko eta neurriak bete alizateko eta garbitasuna eta aireztatze egokia egoteko ere bulegoan bazkide batetik bestera, hitzordua hartu behar da lehenengo telefonoz, bazkideak edo bertara joana ere maskarakin, jun behar da. Baina, astelehenetik aurrera ere posiblea da, norbaitek nahi badu fidatzen gehiago, aurpegian edo zuzenean egiteko ez, bulego batean, faktura batekin eta kontu korronte batekin, arazoik ez. Eta nahiago dunak telefonoz jarraitu egiten, jarrai dezala telefonoz. Hori, ze ondo, orduan hori, bai online, bai telefonoz, baita urrengo astetik aurrean, ofizinan, 10 minutuko tramite bat, eta etxean derrepente uneko energia berriztagarria ukitzeko aukera deu. Ez dola batean. Ze ondo. Eskerrik asko Leire eta Aider, gaur gurekin parte hartzagatik, ez dakit zerbait gelditzen zaizuen nola pendiente esaten dezuna jo. Hau komentatu nahiko genuke edo zerbait hola gelditzen zaizuena? Komentatzea, abitu, aurten batzarroko orokorra online bidezko plataformatik inbehar dugula eta ekainak 6an burutuko dela. Igual bazkideren bat entzuten daukogunez, bintzate, gure barne komunikazio bitartez helarazi dugu informazio guztia, baina, aprobetxatzen dugu hori komentatzeko. Eta, batzar orokorretan guk urte osoko pixkate martxan egon diezen proiektu ezberdinen informazioa helarazten dugu eta 2020ra begira eta etorkizunera begira burutuko ditugun proiektuen azalpena ematen da. Orduan, gu bezentzu horretan saiatzen gara, beti bazkideak informatuta mantentzen eta
parte hartzea bai bultzatzen. Eskerrik asko abiso bat izen nioen hitzak kontuatu. Beraz, eskerrik asko ointxe kalendarizatuko et. Vale. Oso ondo. Ba, eskerrik asko Eider eta Leire, laizter arte da, bueno, hemen bukatze ditugu aste hontako saioak, eta eskerrik asko entzuten egoteagatik. Vale, zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Agur.